2009ko otsailaren 5ean, osteguna zen, gaur bezala, Xabier Letek poesia errezitaldi bat eskaini zuen Joxan Goikoetxearekin, hementxe bertan. Aurreko abenduan, Iruñeko planetariumean aritu zen, errezitatzen, justu Mikel Laboa hil eta hurrengo egunean. Errezitaldi hura hunkigarria gertatu zitzaion, berezia, eta Letek erabaki zuen beste errezitaldi batzuk ematea han eta hemen. Osasunez oso patxaldua zen ordurako. Eta Euskal Herrian zehar egindako ibilbideak agur bidaia baten itxura hartu zuen, erretiratzen ari zen poeta baten azken agurrarena. Galde genezake, zergatik bildu ote zen hainbeste jende, Leteren errezitaldi haietara. Erantzun ere bai, behar bada, eskuzarta haiek besarkada moduko bat ziren, sentimendu kolektibo tragiko baten txalo zaparradak, Euskaldunek elkarri begietara begiratu eta aberkide gisa elkarri esango baliote bezala. Ez dugula beti elkar maitatzen asmatu, baina gaizki egindakoen eta gaiz guztien gainetik ere, oraindik nolabait fidel gatzaizkiola elkarri. Izan ere, Xabier Leteren figurak bazeukan Euskaldunak konjuratzeko halako abilezi bat. Arratsaldeon denoi, eta ongietorri beroa Xabier Lete Euskarazko Poesia Sariaren 5. edizioaren banaketa ekitaldi honetara hurbildu zareten guztioi. Edukiera ere mugatu egin behar izan dugu, pairatzen ari garen egoera udela eta, beraz, besarkada bero-bero bat etorri nahiko luketen eta ezin izan duten guzti hoiei ere. Eta egoera pandemia hau aipatuta, hitz bitan azpimarratu nahiko nuke, sormenak aro lazgarri honetan izan duen jarrera eta bilakaera. Denok etxean egon garen honetan beste pertsona asko bezalaxe, gure artistak ez baitira egonean geratu. Abeslariak, dantzariak, musikariak, aktoreak, eta zer esanik ez, idazleak. Gure etxeko paradisu mugatu horretan, idazleen lanak, etxeko horma horiek gainditzen lagundu digute gure adimena askatu. Orain datorren krisialdi ekonomikoan ere ea gai izaten garen, gure artisten lana balioa inartzen. Gatozen ordea, geurera. Gaurko ekitaldi honetan, atzerapenarekin bada ere, Xabier Lete Poesia Sariaren 2019ko saria banatuko dugu. Datuak datu, goraipatu nahiko nuke, edizio honetan 30 lan jaso direla.
2011ko lehen edizio hartan, baino ia 150 gehiago. Beraz, gure letren osasuna sasoiko dagoela esango nuke. Hainbeste lan jasota, ez dutez epaimaikideek lan erraza izan aukeraketa egiteko orduan noski. Epaimai hori honako hauek osatu dute. Igor Estankonak, Joserra Gartziak, Tere Irastortzak, Itxaro Bordak eta Lourdes Otaegik. Aldez aurretik gure eskerrona guztiei egindako lanagatik. Eta ondoren gainera, epaimai horretako 2 lagun etorriko zaizkigu aurrera, beraien erabakiaren berri emateko. Etorri mesedez, Lourdes Otaegi eta Joserra Gartzia. Aurtengo Xabier Lete Sariaren 5. edizioko irabaztuna Natura berriak izeneko poemategia da. Eta aurkezleak aipatu dituen 5 personon artean hautatu genuen liburu hau, naiz eta non aukeratua bazegoen, liburu sorta aberatsa, iradokiorra, eta oso anitza zen arren, liburu honi ikusi genizkion besteen artean gailentzeko ezaugarriak. Zer nabarmendu genuen liburu horretan azpimarratzerakoan, esango genuke lehenengo ezaugarria, liburuaren estilo batasuna eta kohesio handia dela. Asmo baten fruitutzat ikusten genuela liburua. Bestetik, bereziki azpimarratu nahi genuen estilizazio aleginaren kalitate poetiko nabarmena. Hirugarrenik, naturaren bilakatze eternala saritzeko asmoaren ausardia ere aipagarritzat jo genuen. Poesia handienak heldu izan dion gaia delarik, naturako elementuen agertze eta iraupenari buruzko hausnarketa poetiko filosofikoa da liburuaren gaia. Edertasun ekologiko bat, gizakion begiradak unkitua. Hala, Natura berriak izeneko liburu hau definitzeko, lehenengo esango genuke ideia ardatz, jakin batzuen inguruko etengabeko lanketa bat dela. Eta horrela osaturiko poemek badutela zerbait destilaziotik. Beaketa poetikoaren estetika da nagusi liburuan, eta obserbazio hurbilari dagokion moduan tempus geldoan idatzia da, eta hala irakurri beharra. Hainbat mendetako hango eta hemengo ekarpen poetikoen destilazioa da, esaten dugun moduan, baina ez dauka aire erudito jakintsu hori, baita poesia jantzi hori hango eta hemengo zeharraipu finen bitartez iradokitzen da. Plazerrutza, bai jakitunentzat, bai zaleentzat. Alde batera, ekialdeko urruneko poesiaren finezia hori nabarmentzen genuen, sakontasun bat detaile oso txukietan topatua. Baina, funtsean, pentsatzen dugu liburua mendebaldetarra dela erabat bere asmo poetikoa, Lukrezioren lehen aipoak, liburuan aipatzen den lehenengo zitak, derrerum natura duela materia iradokitzen digu, eta beraz, esango genuke liburuen egiturak eta ere horren aritik azpimarragarria dela. Alegia, gai sakon betiereko eternal horretaz hitz egiteko egunaren orduen araberako dietario gizan antolatua dela. Giza bihotz hauskorra eta materia guztien artean sustraitua aurkitzen dugu, egunetik egunera orduen gurpilean eramana. Zorionak epaimaikoen izenean egileari. Bueno, arratsalde on, ongi etorri, ez da erresa, Lourdesen ostean, ez den esatea, eta juzkoa. Poesia ona saritzea, poesia, bai, bersolari bezala hasiko gaituk. Poesia ona saritzea beti da pozgarria, eta horretan esango nuke zorioneko izan gehala, oroar Xabier Lete lehiaketa hontan 5 aldietan, eta bereziki aurten, Lourdesek esan bezala, dozena erdi bat, 30 artean, dozena erdi bat benetan bikainak eta erabat diferenteak zirelako. Nik
aurkezlearen baimenarekin enioke hainbeste begiratu kopuruari, baizik eta kalitateari, eta aurten ondo ibiligea. Bueno, Jon Gerediagaren natura berriak izan ditu lehiakideak, esan duen bezala Lurdesek, ezta? Saritutako lanaz, Lurdesek esan duena berretsi besterik ez daukat, azken batean, epaimaiak aho batez sinatzen zuelako berak idatzia, ez? Poesia ona saritzea beti da pozgarri, baina aitortu behar dut, aurten plika iriki gundunean, ze hau egilea ez dakigula egiten da, sari ematea, eta Jon Gerediagaren izena ikusi gendunean, poz bikoitza hartu genuela esango nuke. Batetik, lana bera kalitatea handiakoa dalako, eta gero, Jon Gerediaga dalako erro zabal bezain sakoneko poeta bat. Lehenagoea aritu da, nik esango nuke aurreko bietan eraritu dela, poetikoki naturan barrentzen, eta oraingo honetan, ez dakit, igual nik uste baino abildade gehiago dauka, baina uste dut agortuxea utzi duela gaia, hain poemario ederra egin du. 14 urtez behin atera izan du orain arte poemario bat, ikusi dudanez, baina azken urteotan iaz ateazun eta aurten ere bai. Naturaren berritze ritmora igual hurbiltzeko saio izango da, ez? 4 urtetik behin urterokora. Bueno, behaketa poetikoaren estetika eta estilizazio alegina aipatu ditu Lurdesek, eta hori bera, beste modu baten esateagatik, esango nukenik, Jonen poematan ikusten dela, asko dela esaten duena, eta beste hainbeste gutxien jota isiltzen duena. Poeta aparteko poeta gehienek daukaten eutsitasun, neurritasun hori daukala zeran, ezta? Eta gero ezagutza eta referentzia asko eta askotarikoak, eta ez du erakustaldirik egiten, igarri egiten zaio hor daukan background hori, ezta? Enitzak ebate harrituko urrengo poemario guztiz desberdina izatea gaiz edo estiloz. Hau da, itxura baten bintzat klasikoa, baina gaitasuna badauka surrealistatik joateko ere, ezagutzen dizkigu lan batzuk. Orain honetan Lurdesek esan bezala, hausnarketa poetiko filosofikoa saiatu dionek, arrakasta handiz, eta ez dakit zeri helduko dion urrena, baina seguro nagona da urrena ere saio bikaina, o poemario bikaina eskainiko digula, hortarako behar dien bi ezaugarriak dituelako Jonek, ezta? Batetik, lehen esan bezala, referentzia oinarri zabal, sendo eta orotarikoa, guztiz beretua, ez da alperrik gizarte eta kultura antropologiako doktorea eta filosofia irakasle, eta bestaldetik, orain arte aipatuz dudana, idazkera estilo findua zernai erregistrora egokitzen dakiena. Orain natura, baina lehenago Jainko Eiza, Zentauro Hankak eta Fitola Balba, sekula ikasiko ez detana, Fitola Balba karpu ditui eskaini dizkigunak. Hortaz aparte antzerkian ibilia da, gidoigile, eta azken bolaran, jakin dudanez, itzultzaile. Ez dago erresa, urrengo lana Jonek zer izango duen, bikaina izango dela, hortaz ez dago bate dudarik, horregatik izan dugu poz bikoitza, berari sari hau emateko, eta urrengo poesia liburua noiz opariko digun, ez dakit, hemendik aurrera hiruzpalau erritmoari, lehengo erritmo zarrari utziko dion, nik nahiago nuke gaurko sariak animatuko balu eta ritmo berrira arokituta datorren urtean beste emaitzen bat emango baligu. Ez daukak zorrik, baina zai geratzen gaitu bion. Mila esker bioi, Joserra, Lourdes eta epaimai guztiari noski. Eta une honetan aurreratzeko eskatuko diot, kultura, lankidetza, gazteria eta kirol departamentuko foru diputatuari, Arkaitz Millan, mesedez, zatoz. Hortxe, bai. Eta zuere bai, zatoz gure artera, mesedez, 2019ko Xabier Lete Euskarazko Nazioarteko 5. poesia sariaren irabazlea, Jon Imanol Gerediaga Goitia, zorionak, Jon. Jose Ramon Andaren eskultura jasoko du Jonek,
Arkaitz, zuk ematea konbeni da, orain, bai. Jarri zaitezte, mesedez, argazkian, hortxe, aurreratu mesedez. Eta Jon, zurea da hitza orain. Bueno, arratsalde on danoi. Eskerrik asko etortzeagatik. Konturatzen naiz suerte handia dela gaur hemen egotea, bizirik eta osasuntsu. Gaur egun hori izatea ez da gauza gutxi. Eta gainera, Xabier Leteren izena, maisu baten izena, daraman poesia sari bat jasotzeko. Orduan, eskerrik asko danoi. Xabier Lete sariko epaimahaiari, gaur ekitaldi honetan parte hartzen duzuen guztioi mila esker. Eta batez ere etxekoei, familiari, lagunei, egunero aldamenean zauzen guztioi eskerrik asko. Eta aprobetxatuz Xabier Leteren 10. urte horren aspatzen ari garela, eskerrik asko izan nahi diet be bai poesia gintzan eta orokorrean bizitzan aurkitu ditudan maisu eta maistra guztiei. Horiei ere eskerrik asko. Eta tartean naturari, maistrarik handienari, agortezinari, naiz aspertuko, jarraituko dio naturari kantatzen. Eta, iruditzen zaita proposena, oin poeta batek egin behar duena poemak idatzi eta irakurri, eta diskursotan galdu beharrean poema laburbi irakurri, eta zuen baimenarekin. Ia ba. Eta arratsean, argiaren azken ahaleginean, pausatu zara iria baretzen den ertzean. Pausatu zara une batez tximeleta elorrian bezala, eta gauaren aldetik datorren haize ilunak samurki dio zuk isildu nahi duzuna. Txori nekatua entzuten da hor nonbait ezkutatuta. Eta hauze ondela pare bat aste irakurri nuen, idatzi nuen eta ontsa irakurtzeko aukera ikusten dut. Haizeak dio, ez daitezela ostoak isildu. Zure aldamenean itzal bat esertzen denean, ez esan bakarrik nago natura isil eta asolagabera jaurtia. Ez baita egia. Inoiz ere ez daitezela ostoak isildu, dio haizeak, diote ostoek, itzalak dio. Zaindu, eskerrik asko. Bai, mila esker, harritzazu ez zuen eserlekuak, mesedez, eskerrik asko danoi. Zorionak Jon, eta ea sariaren aupada honek indarra eta gogoa berritzen dizkizun zure sorkuntza lanarekin jarraitzeko. Eta sorkuntzaz gabiltzala, Xabier Lete saria eta Jon Gerediaga eta Lete. Poeta biak uztartuz, omenaldi labur bat prestatu dute Alexek eta Joxanek propio gaurko ekitaldi honetarako. Elkarrizketa poetiko baten lehen notak. Disfrutatu. Biziaren ikurrak. Izen hori zeukan Letek 1992 eta 1992an argitaratu zituen 2 poemategietako batek. Poemategi horretan, poetak biziaren ikurrei begiratzen die, hau da, naturaren elementuei, izadiaren elementuei, eta naturaren doain hoiek, naturaren opariak abesten ditu.
Badakizue, 80ko hamarkadan Lete gaixotu egin zela. Hamarkadaren amaieran hiltzorian ere egon zen. Hurrengo urteetan bizitzara bueltatzeko ahalegin egin zuen. Eta hor dago, hor kokatzen da biziaren ikurrak. Gizakiaren mugatutasunetik, bizitzaren mugatutasunetik, bizitza ospatu nahi du, argitasuna. Biziaren ikurraken dagoen poetikak, jarraipenik baldin badauka gurean, hori Jon Gerediaga da. Naturako elementuak eta iraupena epaimaiak esan du. Horra Gerediagaren poetikaren bi elementu importante. Horra Leteren poetikaren bi elementu funtsezko. Erreferentzia literario zenbaiten oihartzuna ere bien ganaino iristen da. Nik Hölderlin, poeta alemaniarra, eta Rilke, beste poeta alemaniar bat, aipatuko nituzke, beste zenbaiten gainetik. Eta noski, baita Lucrezio ere, Letek hain maite zuena, Gerediagak bere poemategiaren hasieran eman digu aipu gisa. Hala dio Lucrezioren aipuak. Beharrezkoa da beraz terrore hau eta espirituaren ilunpe hauek ez ditzatela urratu, ez eguzki izpiek, ez da egunaren gezi argiek ere, baizik eta naturaren kontemplazioak eta arrazoiak. Beste hitz batzuekin esan da. Espirituaren iluntasuna naturaren kontemplazioarekin konbatitzen da. Ara, Leteren beraren azalpen bat, naturarekiko harremana eta poesiari buruz. Izadiari buruz hiru une daude, eta horietan gauzatzen dira harremanaren ahalbideak. Begiratu, seinalatu, izendatu. Begiratzearekin zentzuen potentziak erabiltzen ditugu. Seinalatzearekin harridura eta miresmena adierazten ditugu. Izendatzearekin dimentsio poetikoa erabiltzen dugu eta ezagutzaren laberintoan mugitzen gara. Hain da argia, ez dago, ezer gehiago gehitu beharrik. Nire ustez, azalpen horrek balio lezake, seguru asko, Gerediagaren poesiaz hitz egiteko ere. Gerediagak badauka poema bat, Xabier Leteri eskenia, eta zuen baimenarekin irakurri egingo dugu. Batak besteari eskenitako pieza ederra da, eta elkarrizketa poetiko baten lehen notak, lehen printzak ematen ditu. Ez ditut augurioak ahazten. Ezagutzen ditut gure erreguen arrazoia eta norakoa. Baina ikarati nabil denbora eske eta arren egiten die gaur ere nire eskuak zerulurrei. Eta gorazarre argiari berriro, ez dakidalako zein den bizidunen ikurra, esperantza ezpada. Zeru goria, itsaso tematsua, lurrean dirauen lurra. Ikarati nabil, beldurrez, biziminez, eta hitza eman zaigu gaurdaino agian, behin eta berriro izenda ditzagun gauza guztiak, zuk bezala, zuaitzak, airea, ura, abereak, harriak. Gure hizkuntza zigortuarekin, gure hizkuntza zigortuaren hitz zahar eta berriekin, sor dezagun beti estrainekoz lur gainean bizitza. Eta pizturik iraun dezan betiko, sasian sugarrak bezala pizturik betiko, gauak bezala berpizturik behin eta berriro eta betiko.
Irakurri dugun poema, Gerediagaren argia, lurra, zuaitza, zerua liburukoa zen. 4 urte geroago, urtaroak eta zeinuak etorri zen. Gerediagaren poesia kondentsatzen ari zen. Eta gaur, urte betera, aurkezten zaigun natura berriak, liburuak, bide horri jarraipen ematen dio. Organikoagoa ere bada neurri handi batean. 3. ataleko azken poema. Itzala behar du nire harimak. Ilunantzean atseden hartu une batez, eta isilik geratu, ez esan ezer. Eta lanbrotan bildurik, lurraren mami epelera heldu, eta bertan luzaroan gorde, arnaz hartu behin, besterik ez. Izar goibelaren antzeko, etengabe bizi, astiro, bare, eta iraun, ia bihotzik gabe. Jon Gerediagak Lete saria jaso zuela jakin genuenean, poeta eta hala ere adiskide batek idatzi zidan. Eta zirkulua izteko Jon Gerediagak irabazi du Lete saria. Ta ia da, poesiaren maitale gisa eta Gerediagaren jarraitzaile garenez, zirkulua izten zelako sentipen atsegina geneukan. Aldi berean ordea, poesiaren maitale garenez, badakigu zirkulu horrek irekita jarraitzen duela beti, gai agortezina dela. Natura berriek izadia nola, poesia berriak etengabe berpizten ditu poetika zaharrak, poeta zaharrak. Eta natura berriekin izadia ospatzen dugun bezala, Gerediagaren poesian ospatzen dugu Lete eta ospatzen dugu Lizardi. Poesia konjuru bat baita, Letek esaten zuen bezala, esan ezina esateko ahalegin bat. Arao bat, etengabe berritzen dena, giza espiritua naturarekin harremanetan jartzen duena. Poesiarekin miresmena adierazten dugu naturarekiko eta gure gainetik dauden arauekiko eta gehiago iraungo dutenekiko. Piztu dira zelaiak, hunkigarria da. Piztu dira arboletako frutu gorriak, euriak bete ditu lurreko arrakala guztiak. Ederra da natura berrien distira. Amets honek iraun behar du. Goizaldean besarkatu nauzue. Iraungo du, jagongo du nire eskuak. Mila esker, berriro ere Alexi eta Josani. Eta aipatu nahiko nuke, agian sartzerakoan ikusiko zenuten, lan saritua dagoeneko liburu ere bihurtu dela, Pamiela argitaletxearen eskutik. Jon Gerediagaren natura berriak eskuragarri izango duzuen, nahi izan ezkero irteran ere. Eta ondoren, argitaletxearen izenean lan honen zertzelada batzuk eskainiko dizkigu Jose Angel Irigaraik zatoz. Ona, Jose Angel. Txaldeon. Ez da erresa, entzun diren gauzak eta bai soinu aldetik eta bai hitzen aldetik eta deus gehiago esatea Jon Gerediagaren lanari buruz eta Xabier Leteri buruz ez da batere erresa. Baina, Maiderrek esan duen bezala, liburua kalean dago, liburu oso ederra, bai edukiz,
nahikoa esan da, nahikoa ez, baina desente esan da, eta nik uste tirriatu ere egingo zutela esandako hitzek irakurtzeko, eta bestetik ere, formatu aldetik oso txukun, nik uste dut edukiari dagokion mailakoa. Batetik berak Jonek esan zigunez, hasieratik irudi hori zerabilan buruan, irudi pintura hori, eta zen mentxu galena. Eta azkenian lortu inda, eta hemendik ere eskertu nahi genuke Fundazio Mentxugal, ze oso erreztasun handiak eman ditu argitaratzeko, bat ere egile eskubiderik eta deus gabe, eta beraz oso eskertzekoa da. Eta barruan ere badago zezan, eta oso apaina. Eta kontrazalean nik azpimarratu nahi nuke dagoela, hain zuzen ere, epaimaikoek Lurdesek batez ere irakurri du aktaren nolazbait ere gehien bat behintzat, eta nik azpimarratuko nuke eta gomendatuko irakurtzea arretaz, ze nik uste dut akta ere oso mailakoa dela, eta oso liburuari dagokion irakurketa bat dela, iradokitzen duena, irakurtzera multzatzen, motibatzen duena. Oso on. Horren ondoren eta nekez esan daiteke deus gehiago, ez? Nik uste dut nahiko esan da dagoela. Eta bestetik, pozgarria berriz ere hemen, Xabier Lete, bosgarren sari hau, bosgarren aldia, ze oroitzen naiz hasi zelarik Aldundiari esker, Aldundiak babestu zuen segituan, hil eta hurrengo urtean ja hasi ziren Koldo Mitxelenakoa, Frantxi López Landatxe eta Lide eta adiskideak hasi ziren antolatzen, eta Aldundiaren babes osoarekin, eta zorionez, 10 urte, ja datorren urtean 10 urte beteko dira, ze 11an, nik uste lehenbiziko deialdea 2011an izan zela. Eta pozgarria da hori ikustea segitzen duela, eta opari, aldi oro beti opari batekin datorkigula Xabier Leteren memoriak, aurten Jon Gerediagarena. Eta bukatzeko, Jon zoriontzearekin batera, Joni esatea, nik uste Gerediagaren poesia lehendik ere ohituta gauzka, esan duten bezala 2014an, uste dut oker ez banago lehenbiziko liburua, lehendik, tartean eta lehendik ere antzerki gidoiak eta, baina ohituta bagazka ere, liburu hontan muinera, esentziara ezote den iritsi, eta irakurtzean senditzen duzu halako errekonziliazio bat bizitzarekin. Kokatzen zaitu existentzian, kokatzen zaitu modu oso berezian, oso emankorrean, oso hemengoa eta eraberian sentitzen zara oso orokorra dela, oso toki guzietakoa, oso adar zabalak dituela. Natura berria gainera oso mementu egokian datorkigu, hain zuzen ere, segurazki gogoeta baino gehiago inbiarko dugu natura zaintzeko eta gu ere natura horren barrean zaintzeko. Zorionak eta besarka handi bat. Jon, mila esker. Mila esker, Jose Angel Irigaray, eta Xabier Lete poesia sariaren banaketa ekitaldi hau izten hasteko, hitza luzatuko diot orain kultura, lankidetza, gazteria eta kirol departamentuko foru diputatuari, zurea da hitza, Arkaitz Millan. Bueno, arratsaldeon guztioi. Xabier Letek behin esan zuen moduan, aberria norbera kokatzen duen leku fisiko edo mental bat da. Gero, balioen bitartez, nortasun partekatuetara iristeko. Edota hemen aipatu den Rilkek esan zuen bezala, aberria haurtzaroa da. Gehi genezake gaur, ziurazki, aberria poesia edo olerkia da. Diputatu berria nauzue eginkizun azki zaharretan. Hala ere, dena erabakitzeko daukat, dena zuzentzeko, dena arriskuan jartzeko. Eta hemen gabiltza, hauskortasun horretan igerian. Kontatu didate literatur sariek badutela fama txarra. Kontatu idazleen zurrunbiloak. Kontatu nola ez, babesaren beharrez eta diruaren oihuez. Batek daki, akaso,
poetari barkamena eskatu behar ez ote diogun borrokara deitu dugulako, edota behar adina babesten ez dugulako akaso. Edozein kasutan, zorionak, Jon, poetak maite bai ditugu edonola ere, ederra bai da liburua, zamurra, gordina kasuetan, zorrotza, mingarria, maite ditugu olerkiak. Xabier Letek poesia hautatzen zuen komunikazio tresna gisa. Hasieran kontzientzia sozial zein politikoa pizteko eta aurrerago helduaroan leuntasun handiz errealitate hauskor eta personaletara gerturatzeko. Xabier Lete euskal kulturaren eta poesiaren divulgatzaile garrantzitsuare izan zen eta bere kantautore fazeta euskal olerkari eta bertsolari garrantzitsuen lanari zabalkunde handiagoak ematen lagundu zuen. Ni neu bezalako asko eta asko bere abestutako bertsioi esker gerturatu ginen lehen aldiz bertsolari eta poeta handien lanetara. Dakizuenez, Xabier Lete euskarazko poesia saria 2011 urtean sortu zen, gaztelerazko Gabriel Zelaia sariarekin tanden saritzailea osatuz. Gizona zendu eta urtebetera Gipuzkoako Diputazioak aipatu den bezala, bere lana eta memoria denboran mantentzeko era, 2 urtetan behin euskarazko poesia bultzatzeko honelako sari eta ekitaldia sortzea egokia zela erabaki zuen alegia. Aurten 10 urte bete dira, eta naiz eta birusaren krisiak urtea hankaz gora jarri digun, dakizue, edo jakizue, Oiartzuarrari omenaldi berezia antolatzen ari diogula udararen bueltan, Victoria Eugenia antzokian izango dena urrian. Amaitzeko sarituriko lanari buruz izbi. Uste dut askori natura berriak lana irakurri eta gizakiak naturan duen eskuartzeari buruzko hausnarketara gerturatzen direnean, zaila izango zaiela azken hilabeteotan bizitako egoera alde batera ustea. Zorionak berriz, garaileari eta baita epaimaiari. Esperantza osoa ipini dugu beren kriterioetan eta baita maitasunean. Gainerakoei, aipatu ez ditugunei, kritikaren eta maitasunen biktima horiei, ozen, sufritu duenak ez du lotxarik galtzeko. Eskerrik asko eta zorionak berriz. Mil esker, Arkaitz, eta ea, Xabier Leteren heriotzaren 10 urte bete diren honetan, gure Lete handiaren izena belaunaldi berrietan ere merezi duen bezala, txertatzea eta errotzea erdiesten dugun. Eta banaketa ekitaldiarekin amaitzeko, berriro ere gure Lete izango dugu gogoan hitzak, Alex Gurrutxagak, musika, Joxan Goikotxearen eskutik. Bi mila eta 2009ko otsailaren 5ean izan zen, Xabier Letek poesia errezitaldia eman zuen hementxe. Joxan ere hemen zen, jakina, bere inpernuko auspuarekin. Oain, badakit pixkat orteroak zaretela eta sentimental jarriko zarete eta esango iazue, Lete, pospozik egongo da, unkitua egongo da guri behira. Guk esango dizuegu, ez. Bakizu ezergatik. Letek esaten zuelako poesia udazkeneko eta neguko gauza zela. Ez udakoa. Hoixe bakarri behar genian. Jendea txankletakin etortzea, poesia entzutea. Zuek suerte bat izan duzue. Egualdi txarra egiten duela. Esan dugu hasieran. Leteren figurak zerbait berezia konjuratzen du. Haren izenak, euskaldun askorengan, emozioen eta unkiduren soka luze bat abiatzen du. 60etan eta 70etan kantari figura erraldoia eraiki zuen. Nork ez du ezagutzen, garai hartako Leteren figura hori. Behar bada, garai hartako figura osatuena izan zen. Kantaria, poeta, intelektuala.
80etan, aspalditik zetorkion posizio etiko ura finkatu egin zuen. Eta baita badakizue argatik sufritu ere. Gaur oraindik eman liezaguke ze pentsatua bere jarrera hark zer ikasia. Azken urteetan, jada gaixo zela, bere obra itxi eta bere poema, pieza ederrenetako batzuk utzi zizkigun. Gaur, poeta kantaria hil zenetik ia 10 urte bete direnean, hemen gaude, txankletekin, zapatekin. Xabier Letesaria ospatzen, Jon Gerediagaren natura berriak ospatzen, eta Leteren figuraren abaroan geure bizipen barrukoenei arnasa ematen. Bihotzez eskerrak, Alexi eta Joseani, eurek ere bihotzetik prestatu baitituzte gaurko 3 emankizun dotore horiek. Eta eskerrak berriro ere ona etorri zareten guztioi eta etxetik ere streaming bidez ikustea aukeratu duzuen hoi ere.
Eta eskerrik beroenak gure sortzaileei, gure idazlei, gure poetei. Aurki zabalduko da, 2021 deialdia, beraz jarraitu gogotsu gure letren paradisu hori loratzen. Aurtengoa hementxe amaituko da, zorionak berriz ere Jon Gerediagari, eta ea 2 urte barru berriro elkar ikusteko aukera daukagun egoera normalxeago batean, ezta? Ordura arte, ondo izan, agur. Jaun-andreok, gogoratu, zuen eserlekuetan egon aretoko arduradunak esan arte. Por favor, permanezcan en sus asientos hasta que el personal de sala se lo indique. Mila esker.